Arratxaldean eta ezkerrik asko etortzeagatik, zinea eta literatura margeritura zikloari aziera mangenion urtarri lehenengo zailoan mirena gurmea, habe, izan genuen gurekin, kasu horretan berak sekberak zuzendutako lekamion, pelikula orkesten, arkaitzkan arkaitzkano izan genuen, eta kasu horretan Claire Simonek zuzendutako bune zireke moa, pelikula orkestu zigun, eta gaur ematen diogun olabait bukaera, ziklo txikioni, gaur Alen Resnek zuzendutako Hiroshima Monamur ikusiko dugu. E, Margerit Durasen gidoia daukan pelikula da hau. Eta pelikula aurkezteko bainatxara zula bidatu dugu. E, Bainati buruz, bueno, pare bat datu, 2008an bere lehenengo poesia liburua argitaratu zuen, kaxa huts bat, 2008an urrengoa, alea izenekoa, eta 2008 urtean bere lehenengo eleberria argitaratu zuen, deklaratzeko ez izenekoa, irakurri ez badezue, gomendatzen dizuet. Eta jakin dezazuen, eta gian da pixka primizia, <laughs> baina irailean bere liburu berri bat irakurtzeko aukera izango dugu, eta ni gutxienez irrikitan nago. E, gero logistik aldetik bakarrik datutxo bat, e, bainaten aurkezpena eta proiektzioaren artean, bos bat minutu beharko ditugu pixka bat e, maia, alde batera usteko eta horrela pelikula hobetu ikus dezagun beraz. Eskerrik asko bainat, gonbidapena onartzegatik eta gurekin egotegatik eta gozatu aurkezpenaz. Eskerrik, eskerrik asko. Eskerrik asko. lur eh, gonbitagatik eta eskerrik asko tabakaleari baita ere aukera hau emateagatik. Lehen esan dio lurri, eh, ba, sarrera hau prestatzen eta asko gozatu dudala eta horregatik beste e, ikez bada ere ba, iasa merezi izan duela, eta espero duela, transmititzea, nigo zatu duana, ea hau e, prestatzen zuei. Bestetik horre bada, ba, ziklonen parte izatea, ba, miren agur mehabe eta arkaizkano ez idazle eta aizkidekin. Eta, bueno, niri tokatu zein hola e, film ezagunena, eta, bueno, e, da ikustea, e, sala horrela beteta e, ikustea, eta ez dakit asmatuko duan zerbait berririk esaten, baina, bueno, saiatuko naiz zale nahi zerbait e, esaten Hiroshima monamurren inguruan, nire begira da izango da pixka bat, saiatuko nahi, e, izan zenez, gidoilaria, e, ba, bere literatur lanen baitan edo kokatzen gidoi hau eta berak erabilizituen estrategiak batzuetan eta besteetan pixkat aztert, hori aztertuko dut eta saiatuko naiz esplikatzen lelengo sarrera e, honetan. E, dakit powerpointa pres dagoen. Hori da. Ehm, bueno, luzatu ziatenean, e, bere alago nintzen, pelikula hau noiz ikusi nuen lehengo aldiz, eta izan zen, Bartzelonan, ez mila beratzi da berroita meretzian, baizik eta berroita mar urte geroago, bi an orduan literatur master bat egiten ari nintzen, eta hoan dut e, nola kateli irakaslearen ba, ikasgaian, ikusi genuela Hiroshima Monamur eta Costa Gabrasen Z eta biak komentatu genituela eta eta aztertu genituela. Ordun hori gogoratu horrekin gogoratu nintzenez, ba berela egin honen izan zen ba amaren etxera joan eta apuntetan arakatu ea zer idatzi nuen edo zer apuntatu nuen orduko hartan. Talakotan gertatzen den bezala, ba, apunte guztiak aurkitu nituen, aurrekoak, gerokoak, baina justo hoiek ez. Orduan, ba, gaurkoan egingo e, e, e duan irakurketa oraingoa da eta pixka pena ematen dit garai hartako beina sarasolaren irakurketa ez eukitzea eta aipamen hau pixkat omen aldi da Margarit ezaguna den bezala Margarit Durasen azkeneko urteetan berak bere buruaz beti irugarren pertsona hitz egiten omen zuen eta hori ikusten duzuen aipuan ere horrela hitz e, egiten -e du e, eta esaten duen bezala, ba, bueno, pixkat oraingo gaur egongo irakurketa egiten e, saiatuko naiz. Em, bueno, azteko komenigarria da Hiroshima Monamur igual denboran kokatzea, lehen esan dut mila da berroita meditzian em, ba, estrenatu zela, e, eta margari durasen ibilbidea non kokatzen den. Ez? Em, hor dituzue gutxora era gara horretako bere lanak, literatur lanak, e, nobelak, Eh, Hiroshima Mon Amour Gidoia eta, bueno, lehengo bere, bere filma Zuzandari moduan, la musika izeneko irurita zeian, eh, ez daude denak, baina, bueno, autak eta badagari horretako zeurazki bere liburu importanteenak. Eh, uste du panoramika hau edukitzea, ok, izan daitekeela, durazen idezkare, idezkarearen evoluzioa zoartzeko eta novelagintzan eta sinemagintzan erabiltzen dituen estrategiez jabetu izateko. Gero saiatuko naiz bat sakontzen aspektu honetan. Bueno, aurretik e, Durasi, e, Hiroshima monamuhren gidoia idazteko proposamen menena nola iritsi zitzaion argitu nahiko nuke, zein interesgarria da. Henaiko kasualidadea izan baitzen nola bukatu zuen gidoi hori idazten. Urasi izan zen sinema produkzioarekin Durasek izan zuen lelengo kontaktu zuzena eta kasualitate horiegatik ez balitz auskalo gerora egin zuen zinema, gile ibilbidea egingo zuen. E, gerora zine ibilbide luzea izan zuen, opario izan zuen, eta or, ordura arte ba, ikusle bezala ere zinema ezagutu zuen noski, eta ibiz undike kontra el Pacificon, bide batez gazteleraz jarri ditut, nik gazteleraz irakurri ditu dalako liburuak, undike kontra el Pacificon aipatzen da zinema, eta zinemak garantzia du novela horretan, Baina berroita meretzen da lehenengo aldi zuzenean gidoilari moduan lan egiten duena. E, bueno, argoz izeneko ekoiztetxeko Anatol Daumanek e, Hiroshimari buruzko dokumental bat egin nahi zuen, eta proiektua idatzia zegoen eta izen burua eta guzti zuen. Pikadu izena zuen, eta pikadu izena erabiltzen da frantsesez estanda nuklearraren tximistargia e, esateko. E, Alain Resnesekin hitz egin zuen berak, e, berak zuzen duz Ze bere, aurreko labur dokumentala ikoitzi zuen baita ere, nui e, brujar, baina ez etzegoen proiektuarekin oso konbintzituta. Eta Chris Markerrekin itzegin zuen elkarrekin zuzendu zezaten. Resnesek ordura arte garaian inguruan zeuden dokument e, barkatu. Resnesek ordura arte gaiaren inguruan ordura arte zeuden Eh, dokumentalak ikusi zituen, alegia Hiroshimaren bombarraketaren inguruko dokumentalak ikusi zituen eta sei ondoren honakoa esan zion daumaneko izleari. Hiroshimari buruzko film bat egin nahi baduzu, erosi eskubidea Japoniarrei. Ez marker eta ez da ni ere izango gara gai zerbait hobea egiteko. Egin beharko litzatekena da zerbait fikziozkoa. Ezin daia da gaiari buruzko dokumental gehiagorik egin. Resnesek topo egin zuen alako mutureko violentzia kasuetan edo esperientzetan eta adibidez hor klasiko bada jutaren kontrako holokaustoa adibidez, e, eta artistek sentitu izan duten muga batekin. Hau da, lenguai artistikoak alako gertakizunak islatzeko dituen zailtasunez. Ez? Kasu honetan, resnesek ondorio honetan iristen da dokumentalaren bidetik ezin dut ekarpenik ekarpe egin, eta beraz fikzioaren bidea hartu behar dut. Eta punturu honetan iritsita eta muturreko violentzia ekintzak eta Hiroshimaz ari garela, 2008 lauko martxoen amaseian, ezin dut aurrera egin aipatu gabe mediterranean beste aldean palestinako herriaren kontrako genozidioa gertatzen ari dela e, Israelgo estatuaren partetik eta uste dut iraganeko violentzia kasu hauetaz hitz egiten ari balin bagera dela beste beste gaur egongo ez ere gogoeta egiteko eta dut hori esan behar dela aurrera egin aurretik. Honen bestez eh daumanek e, proiektua aldatzeari ekin zion, Rasnesek eh e, bultzatuta eta fikziozko balizko istorio horren gidoilaria bilatzeari e, e, ekin zion pentsatu zuen Simon de Beauvoirren eta François Saganengan, gan, eta azkenean Sagan aukeratzea erabaki zuen. Saganek e, emeretzi urte zituela argitaratu zuen tristezia zer berri novela, mila bat da, berroita malauan, eta orduan novela gile modazkoa zen nola baitez. E, e, bueno, hau erabakita, e, dauman eta arrezmez, e, itzordua ezarri zuten, beraiek Saganekin, Pon Royaleko hoteleko tabernan, San Germen de Presa uzoan, eta orduak eman omen zituzten itxaroten, baina sagan ezen agertu. Eta hemen da moraleja aurretik e, kontuz itzorduekin, ez aztu itzorduekin, ze nik uste sagan bizita guztian da mutuko zela ara iritsi ez izanaz. Zean zauden itxoiten eta itxoiten ari zirela, e, resnesek durasen izena ipatu zion e, daumani. Moderato Kantabile novela e, irakurri berria zuen eta liluraturik li zegoen. Aurretik Los Caballitos eta Arkinia asko gustatu zitzaion eta esaten zuenez moderato Kantabileren film moldaketa egiteko aukera ere burutik pasatzi zaion ordurako. Eh ez zuten ez zuten elkar ezagutzen zuzenean ez eh Durasek eta Dresnezek E, eta bere ala jarri zuten itzordua e, elkarrekin egoteko, hitz egiteko. E, bost, orduz egon omen ziren elkarrekin izketan, eta garbi ikusi zuten hasieratik etzutela dokumental bat egingo. Hau da, berretxi zuten resnezen ideia hori. Eta film horren abia puntua edo hau zela aipatu zuten. Hiroshimako bombak sortutako horrorearen ondorioz, aldatu egin aldira gure bizitzak, hori, hori omen zen abia puntua. Hala ikuste izango nuke filma ikusi ondoren, gero beste elmuga, antzeko elmuga batea iritsi zirela, eta gero ipiskata ipatuko deturi, ze filma irakurri on, ikusi ondoren, e, uste pizten duen galdera nagusinetako bat behintzat onakoa dela. Jarraitu aldezakegu desiratzen Hiroshimaren ondoren. Baina gera gaitezen momentu batez e, moderato kantabilen. Hiroshima proiektutik gertuen dagoen novela da, moderato kantabile, eta gainera durasen ibilbideko mugarrietako bada. Seguraski gure artean durasen novela ezagunenak maitalea eta samina dira, eta hori dira injustu euskaraz ditugun novela bakarrak, e, baina liburoiek laro geikoa markadakoak dira. Eta aurreko bere bibliografia luzean moderato kantabile oso liburu aipagarria da. Alde batetik kontuan izan behar da ordura arte galimarrekin argitaratu izan zituela bere liburu guztiak, eta moderato edizion leminuirekin argitarat, argitaratu zuela. Hau da, argitaletxe zaldatu zuela justu momentu horretan. Galimar zen, gara horretako eta gaur egungo ere bai, Frantziako literaturako argitaletxe prestigio zuena, segurazki, Baina minuiteko editore zen Jerome Lindonek lan izugarria egin zuen berroi eta marrekoa aurrera Frantziako literatura berri eta abanguarriztena argitaratzeko besteak beste lindoni esker bihurtu zen gero izan zena, esate baterako Samuel Beckett, moloi novela argitaratu zuen minuik mila da berrogeita maikan, eta horretaz aparte, nube roman edo izeneko mugimenduko liburu asko ere hor argitaratu zian, ba, Rof edo Klo Simonen novela asko. Horregatik bide batez, batzuetan e, duraz bera ere mugimendu horren parte kokatu izan da, beket bera bezalaxe, naiz eta durasak ez zuen taldearekin lotura onar organikorik eduki inoiz, eta berak bere beti baztertu zuen nubo parte izatea. Argitaretxe aldaketa kasu honetan gainera durasen literaturaren baitan apurketa bat suposatzen du. Hori dio behintzat durasen biografia zabalena idatzi duen Lore Adlerrek. Nik ez nuke zango haustura erabatekoa erabateko denik, baizik eta gutxienez, undik e kontra el Pacificotik aurrera, miagatzen da berroi eta aurrera, lantzen ari zen idazkera batean, sakontzean, ba, momentu mugarri bat dela. Nola baita, eta esplikatu gozatik, idazkera bere idazkera borobiltzen duen momentua. Em, duraz bere lehenko novela kargitatzen hasi zenean, e, beti le, le, leporatu izan zioten berari, idazle estatu batuaren eragina, eragina hundi egia zuela. Eta bereziki aipatzen eh, zizk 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 zizkioten eh, William Faulkner eta Ernest Hemingwayren eragina. Kuriosoa da, ze gar garaia eta nazionalitateak enduta ezer gutxi partekatzen zuten Faulknerrek eta Hemingwayk idazkera literarioa idaukionez. Giro eta kontakizun lasgarri idaukionean, agian, eh, ba, kontra el Pacifikon aurkitu daiteke Faulknerren sozgotik kutsu hori. Baina idazmoldeari dagokionez, nik esango nuke norbaiten gatik gertu baldin badago duraz Hemingway ingati dela. E, Hemingway ezaguna da bere lan batzuetan narratzaile mota jakin bat erabiltzeagatik, gatik, gerora kamara narratzailea edo deitzen dena, edo narratzaile beha uborista ere izan zaiona, eta narratzaile mota honetan, e, historia kontatzen du narratzaileak inolako pertsonaien buruetan sartu gabe. Hau da, kanpotik kontatzen du historioan narratzaileak, kamera bat bat litz bezala, Eta irakurlea jasotzen duena honakoa da. Pertsonaien mugimenduak, pertsonaien keinuak, espazioen deskribapenak eta pertsonaien dialogoak. Funtzean hori jasotzen du irakurleak. Inongo momentutan ez da sartzen pertsonaien buruetan, ez bere sentimenduetan eta barretan. Dakigun guztia haien ekintza eta portaeren gandik eratorria da. Narratzaile mota horren adibide paradigmatikoetakoa da, Hemingwayren hiltzaileak ipuina, ipuina eh, The Killers, zeina bide batez zinemara Robert Shields eraman zuen eraman zuen 1936ko filman, bueno, berez pelikula da e, The Killersenkin hasten da, ipuinarekin hasten da ta gero pelikulan garatu egiten du historia. Bueno, ba, esan dezagun eh, durasek kamera narratzailea moduna nabarmenean moderaton erabilizuela lehen aldiz. Ez da erabat ortodoxoa narrazioaren zati guztietan, baina gehienean narratzaile mota hori erabiltzen du. E, duzue, e, novela horretako lehengo horri aldea, gaztelerazko berzioan, e, Paula Brinesen berzioan. E, bueno, irakurtzen baduzue, ikusiko duzue hiru pertsonaia daudela, aurra, e, pianoa ikasten ari den aurra, piano irakaslea, eta e, desbarades dizteneko han bares dizteneko emakumea dela aurraren ama. E, eta bertan jasotzen duguna da haien arteko dialogoak eta pertsonaia horien mugimendu eta keinuak dira kontzatzen zaizkigunak. Eta pertsonaiak hartzen dituzten zaputzak esate baterako haien hitzetatik eta keinuetatik ondori estatzen ditugu guk irakurle bezala. Narratzaile mota hau literatura narratzaile mota ezoikoena ez dena gidoi zinematografikotik edo gidoi zinematografiko oikotik edo antzerki idazkera oikotik gertu dagoela esan dezakegun. E, baina estilo honek funtzionatu dezan besteak beste dialogista bikaina izan behar zera. Bestela nekez sostengatu bai, daiteke bai novela oso bat modu horretan idatzita. Ezaguna denez, Hemingway, e, Hemingwayren duainetako bat e, dialogoak nola idazten zituen zen. Eta durasek jada undike kontra el estilo horretarako idialogoak idazten hasia zen. Gehienetan, bere dialogoak izaten dira esaldi laburrekoak, batzuetan lakonikoak, harri duda sortzen dutenak, aurrek izten zailak, dialogo naturalistetatik urruti daude denak gerora, los caballitos de Tarkinian ere estilo horretan sakondu zuen, eta pasarte askotan urbiltzen da kamera narratzailearen estilora, baina oraindik pertsonaien buruetan sartzen jarraitzen du. Horrela, moderaton da, eh, moderaton iritsi zen estilo hori dominatzera, esango nuke, edo bete-betean besarkatzera. Eta are, geroago ere, oraindik modu erradikalagoan erabilizuen elamorren esaterako. Ia, berri hitzultzen gara, mila behatzi da, irulo gita maikako elamorren, hori dia da, kamera narratzailea e, en estado puro. Osa, e, ikusten ditugu irla batean pertsonaia batzuk, bere mugimenduak, eta ez dakigu apenas ezer pertsonaien e, inguruan. E, beraz, e, durasek mila behatzi da, berro marretan landu zuen nobeletako idazkera zine, zinematografiko zine horren garapena, denborain koinzitzen du durazen zinemarako lehen urbilpenekin. Ez? Nolabait kamera narratzaile honen garapena koinzitzen du bere lelengo kontaktuarekin zinean. Eta pentsa daiteke bata bestearen isla direla. Baina nik esango nuke kontu ez dela inxinplea. Labur eta azkar esateko, uste dut durasek forma estereotipatu eta kode oikoenen kontra egiten duela beti, baina literaturan eta zinemaren formak eta kodeak ezberdinak direnez, estrategia ezberriak erabiltzen dituela kasu bakoitzean. Hau da, literaturan kode sinematografikorantz jotzen du literaturako forma estandarizatuetatik aldentzeko, narratzaile kasu horretan, narratzaile oro jakilea edo narratzaile fok, fokalizatuak direne narratzaile tipikoak literaturan eta ordea alderantziz sinema egiten duenean literaturari loturiko forma tradiziozkoak erabiltzen dituela, esate baterako narratzaile markatu bat eta ez bakarrik Hiroshima Mon bere beste filmatzuetan ere narratzailearen agerpena ere neko nabarmena da. E, Garai horretan, moderaton, narratzailea murriztera eraman bazuen, narratzaile kamera horren bidez, Hiroshima Monamurren, Amourren urte bageroagoko pelikulan, e, gidoi horretan, e, narratzaile bat dirudien ahotsa sartzen du. E, erreparatu, gero ikusiko duzu, eh, baina erreparatu filmeko lehengo amaos minututan edo filme, filmaren bukaeran bi hau dira, emakumezkoa batena, nagusia, eta besteak gizonezko batena. Dokumental kutsuko irudi batzuen gainean. Filmak aurrera egin ala, jakingo dugu filmeko bi pertsonaia nagusien ahotsak direla. Baina hasieran ofeko narratzaileen efektua eragiten dute. Ematen du ofeko narratzaile batzuk direla. Hau da, badirudi ez direla historiaren barruko hau txak. baizik. Eta ez dago jarraitasunik testuaren eta irudien artean zinema estandarizatu edo komertzialenean dagoen bezalaxe. Horretaz gainera, A8 formak ere areagutu egiten du sentsazio hori. Alako idazkera poetiko eta batzuetan ia onirikoa erabiltzen delako. Eh, ofeko, of, balizko ofeko A8 e, miren agurmea bak ere hitz egin zuen e, bere itzaldian, bere idazkera oniriko horren inguruan. Eh, adibidez, esaldi ezin famatu oiek, eh, oiek dena ikusi dut Hiroshiman, ez duzu deus ikusi Hiroshiman. Dudari gabe eta lehen nobelez esan dudan bezala, durasek iskin egiten die dialogatzeko modu naturalistei, nobeletan zein filmetan, baina bide pixka bat ezberdinak erabiltzen ditu. Batez ere pertsonaiak pantailan ez daudenean, beren arteko dialogoak, dialogak baino gehiago, alako dantza poetiko modukoak dira. Eta dantza hoien adibidirik ez duzu etopatuko, ez moderaton, ez los caballos de Tarkinian, ez garaiko beste nobeletan. Baina, <coughs> idazkareren kontu ontaz aparte, e, gaiari da okionez, zer gai dago film honen muinean, muinean, ez? Ze, ze, ze gai gaien bueltan dago zertua olabait Hiroshima Monamur. Eta horretan esango nuke, ez dela durasen garaiko lanen oso ezberdina. Izan ere, bere lan gehienetan, baita laragoiko amarkadetakoan amarka ere, desioaren hauzia egoten da bere lanen erdigunean. Bere pertsonaiak, undiko, ind, undike kontra el Pacificoko zuzan, los kabaiaitos de Tarkiniako sara, edo moderatoko han desbarezdez, edo baita Hiroshima monamurreko gizonemakume protagonistak, desiratzen duten pertsonaia dira. Pertsonaia deseanteak. Daukatenarekin konformatu ez eta beste zerbaiten bila, maitasun bila, dabiltzanak. Eta normalean, modu nahiko berida ezinean. Ezin, ezin diote eutxi, desio edo grin horri. Pertsonaia hoien grin edo inklinazio horrek sortzen ditu azken batean liburu eta film hauetako istorioak. Grin hori dago haien erdigunean. Horregatik, aurkezpen hau prestatzen ari nintzela, momentu batean pentsatu nuen. Uh, Jacques Lacanek zerbait esan hote zuen durasen lan hauen inguruan, bueno, bak izu esiko famaztua, desioaren inguruan, inguruan asko teorizatu zuela, baina horretaz aparte, banekien lehen aipatutako biografia irakur, irakurri nuelako, Lakanekin harreman zuzena izan zuela durasek eta bere inguruak. Ez oso sakona, baina elkarren berri izan zuten eta elkar eh, ezagutu zuten personalki. Eta ez hitzetan kostatu gehiagi zerbait aurkitzea. Ez da horrein noski lakanen ideia komplexu askotan ilunen disekzio egiteko unea, baina bai nabarmendu nahiko nuke lakanen zat desioak badula zerbait erdietsi ezin dena beti. Lakanen zat desioa inoiz ezin da zebete erabat. Bera ditzen zuen joizan, edo gozamenak, euskaraz zerango nuke gozamenak, lakanentzat bi alderdi kontra jarri gordetzen ditu. Bere baitan, alde batetik atsegina da, gozatzen dugunean atsegin hartzen dugu, baina gizakio desiratzen atsegin hartzen dugulako, baina era berean, hain justu horrexegatik, azebete gabe geratzen zaigu beti. Desiratzen jarraitzeko eta hortik etortzen dira oinazeak. Horregatik, desioak eta berarekin lotuta gozamenak lakanentzat beti du plazerretik bezain bat sufrimendutik. Eta neurria handi batean, durasek bere lanetan zirriborratzen duen desioa eta gozamen moduak alakosiak direla iruditzen zait. Ardezagun Hiroshima Mon Amour esaterako. Bi pertsonaien desio hori gozagarri zaie, alako moldeze ia eutsi ere egin ezin dioten desio hori, eta elkarrekin egoteko etengabeko joera dute bi pertsona haiek. Saiatzen dira elkar espeditzen etengabe, baina ez dute inoiz lortzen. Beti daukati zordu bat gehiago, beti nahi dute elkarrekin egon. Baina aldi berean, zirkustantzia sozial eta pertsolaren gatik, badakite maitasun hori ezinezkoa edo ia ezinezkoa dela. Eta ez dute azalduko zergatik, ez egiteatik spoilera, baina, bueno, film hauetan spoilerak ere ez du gehiagi importa kontra horretan zertzen da nola bait bereien arteko desio harremana. Eta ez hori bakarrik. Horretaz gain, emakumearen iraganeko beste maitasun ezinezko bat ere agertzen zaigu, soldadu alemaniar batekin agertzen dena, zeina termino berberetan e, gauzatzen baita. Eta ez dut honetaz askoz gehiago hitz egingo baita ere berriz diot ez apusteko, baina dozein kasutan esan dezagun bi erlazioek iraganekoak, soldadu alemanerrekin duenak eta orainaldikoak aldikoak duenak, ispilu moduan jokatzen dutela. Eta biek gorretzen dutela gozamenaren eta desioaren ikuspuntu kontrajarri hau. Kontua da baietz, lakanek esan zuela zerbait e, durazen durasen lanaz, eta espezifikoki Hiroshima Monamurrez. Amorez. Bere amargarren minteian itzegin zuen, angustiari buruzko mintegi moduan ere zaguna dena, eta ez bat zuen ere oso luzak jardun nik uste oso ipagarria dela esan zuena. Eta hau da, e, lakanek Hiroshima Mon buruz esaten duen aipua. Berak esan zuen, Hiroshima Monamur oso historioa proposada, erakusteko segituan aurkitu daitekela edozein alemaniar ordezka ezin baten ordezko bat. Adibidez, parean egokitzen zaizun lehengo japoniara. Desioa, zentzu honetan, fluxu etengabe bada. Etengabe elikatzen duguna, atsegin zaigulako, naiz eta era berean sufritzen dugun. Eta desio hori ustez asebeteko luken objektuaren bila joaten gara etengabe. Pentsatzen dugu, soldadu alemaniar bate maitasuna izan daitekela asebeteko duen e, desio hori, kasu honetan bezala, baina orain konturat, kontatuko ez dizuden zirkustantzien gatik, ez da posible desio hori asebetetzea. Ikusiko duzu filmean zergatik. Eta beraz, desi fluxua aktibaturi geratzen da. Pentsatzen dugu, soldadu alemaniarra dela behingoz desioa asebeteko diguna, baina kontua da film honetan azaltzen den bezala, desiratzen duguna ez dela objektua, edo ez dela persona, baizik eta desioa bera. Lakanek erabiltzen zuen e, aforismo horietako, indartxo bat erabiltza batik, desiatzea da desiatzen duguna azken finean. Eta desio hori ustez ordezkatu dezaken objektua edo zein izan daiteke, eta bizitzan zehar aldatzen joaten gara. Inoiz, asebete gabe, noski. Horregatik lakanek Hiroshima Monamurri buruz dioen hori. Alegia, ustez zordezka ezina iduritzen zaigun gure desioaren zauria sendatuko duen soldadu alemanearen ordez japoniar bat bilatzen dugula. Baina ez kasu batean ez bestean ez dugu inoiz desio hori asebeteko. Ahi barkatu. Zulinen nuen. pentsa kontzeptzio honengatik zer gertu dagoen. Eh, pentsa kontzeptzio honengatik zer gertu dagoen momentu batean Los Caballitos de Tarkiniako nobelako Jacksek esaten duena. Jacksek esaten du nobela horretan. Ez dago munduan amodiorik maitasunaren lekua ardezakenik. Ez dago zereginik. Hau da, orduzue desioaren fluxueten gabe hori zorionez eta zoritxarrez, ez dago maitasuna harreman konkreturik, ez dago amodio konkreturik, maitasuna bere osotasunean aseko duenik. Edo desioaren lekua hartu dezakeenik. Eta zauri hori betirako da. Zauri hori gobernatzea da, tokatzen zaiguna nola baita. Honekin ez dut esan nahi, noski ikuspegi honekin ados edo desadoz zaudeten, ahian pentsatuko duzu lakana nola komplikatzen den desioen kontuekin, eta pues, Ni azebete nago eta zorionekoak zuek. Baina bai uste dut e, durasen desioren kontzeptzioan zentrala dela e, bere obran, hau da, desioaren kontzeptzio hori zentrala dela bere obran eta ikuspegi hori lakanek esplikatzen duen gutxo bera hori dagoela zentroan. Bere kontraezan eta konplexutasun guztiarekin. Bukatzeko nabarmendu nahiko nuke bukatzeko aurretik jada iradoikia izan de, dudan gixara Hiroshima monamurek baduela partikularidade bat baita ere. Beste garaiko nobeletan agertzen ez dena, bere beste nobeletan agertzen ez dena. Eta da hain justu Hiroshimaaren kontrako masakrearen hauzia. Eta zentzu horretan, hau da, maitasun historia guztia kontestu jakin batean gertatzen dela, eta da Hiroshimaaren bombarraketaren ondoren. Eta zentzu horretan, bi pertsonean arteko maitasun harreman intenso eta korapilatxu hau, Hiroshimaaren testu inguruan gauzatzea ez da hausazkoa. Elementu honek beste bide bat irekitzen baitu, galdera etiko funtsesko baterantz. Eta da nola bait, adorno, Teodor adorno filosofoaren aipu famatuaren aldaera moduko bat. Oso ezaguna denez, adornok esan zuen, poesia idaztea hausbitz ondoren basakeria ekintza ba da. Film hau ikusita galdetu dezakeguna honakoa da. Hiroshima ondoren zilegi alda desiratzen jarraitzea. Nola da posible hainbeste errugaberen ilotzen gainean guk hemen jarraitzea elkar desidatzen, elkar maitatzen, ezer gertatu izan ez baliz bezala? Galdera honekin usten zaituzte. Gozatu filmaz eta eskerik asko. Yeah. <laughs>